Jaitxo ginen, esan antxina zen etxien ezatzut, aurrera txu dugu ez etxezartxo bat. Handi jau izan, eta han jaitxo ginen, baina gero mila behatzen dugu tamarrien haike, eruzea bango bizigain etxien, eta orduen anipinea bazan barberitzen, barberu bazan, dendien, tabernien, eta dametik egin genuen. Eta gero pizkat aurrera txua bez zerbate jaman da almazena pentsuena. Pero maika seme alaba, batu bide. Zake danetik. Danetik. Gaurek eta kitio bakarrik ez taberni eta dendi eta danak. Eta bera abertzalea zela uste dut, ez da zureik. Eta gainera uste dut EAJ-koa... Bai. Ezke batzuk izipine bat gero hau eta mabizien edo. Gure etxe bizi gailiko lehenengoko plantan batzuk izeguen. Batzuk izeguen. Bai, hau eta mazei arte. Eta zuk goguen dekozu, batzuk izeguen eta gauza? Bai, batzuk izeguen bai, gero, gugu eta egin duzen batzuk izen izenien dantzari taldien. Hau eta mazei neska ginen. Eta gero, zera bai, mutilek, hau eta amabi usta izan da zen. Eta gero argazkizu dut, eta beratzen dugu eta mamosgarren urtien, egin gainun dantzak honi udaletxi dugu aurrien. Hau eta mazei zen, ja, bide euskain duen.